Eguzki sistema. Izar bat da. Oso beroa da. Eta argia ematen digu. Bigarren txikiena da. Atmosfera oso xumea du. Oso planeta beroa da. Sumendiz beteta dago. Eguzkitik bigarrena da. Deitzen zaio el lucero del alba. Planeta brillantea da, ilargiaren aparte. Egiten du bero asko eta gira egiten du oso lento. Azala dauka, bueltak ematen ditu. Artizarra eta Marteren ondoan dago. Birua dauzka, oia da. Haundiena da, 61 satelite dauzka. Bere kolorea horixka da. Eta oso haizetsua da. 6. planeta da. Bigarren handiena da. Hidrogenoa dauka. Eta oso polita da. 7. da. 27 satelite dauzka. Eta oso hotza da. 8. da. Oso erruti dago. Eta haize askarra dauzkat. Oso txikia da. Urrutien dago. Ez diote planeta deitzen.